Dugulako emakume guztiok benditun garela, ikusiaraziko dugula egunero egiten dugun lan guztia. Hombre, hemen ikastetxean urtero zerbait antolatzen dugu hainbat data esanguratsuetan. Baina kasu honetan egun berezia, hasiera-hasieratik erabaki genuen greba honetan parte hartzera. Elkartu ginen irakasleak, erabaki genuen baietz eta emango diegula ikastetxean bertan zerbait berezia. Horregatik izan dela konzentrazio hau zarata egiten ikustarazteko. Se convierte en nuestra forma de luchar. Insurgentes siempre antipatriarca y disidentes hemen egia da ikastetxean edo ikastetxetan gauzak gure artean adibidez irakaslean artean nahiko parekatuta daude. Baina ikasleak ikusten ditugu oraindik daukatela jarrera batzuk oso polemiko, ez da gen matxista izango dira eta ez dira konstiente. Lanketa egiten dugu, baina... Burruka honetan lortu ditugu gauza asko urteen zehar eta ematen du orain bizi garela lortu ditugula, daukagu eskubide batzuk ditugula, baina oraindik gauza asko geratzen direla aldarrikatzeko. Daukagu lana egiteko eskubidea, ematen du etxean banatzen direla lanak, baina gero egia ez da lagolan. Eta hori aldarrikatzen dugula. Benetan gauza asko daudela diversas, somos manada feminista y esta es nuestra huelga. Askotan emakumearen gainean dago erantzuna eta nahi dugu parte izatea gizarte honetan, berdintasuna eta gizonezkoak jarra daitezela pilak. Gizarte honetan daukagun egoeragatik emakumeok, bai lan baldintzetan, bai gure etxean, gure lagunekin, tabernetan, horregaitik, giza eskubideak kuestiontzat berdinak izan dadila. Ni nabaritzen dut, lan bat egin beharra daukagu, ez? Matxismo hori nabaritzeko. Oso izkutua da, nire ustez. Baina, bai, nabaritzen dut. Nire hori dut huelga egitea eta manifara joatea emakume langilea naizelako eta familia langile batetik natorrelako. Eta, opresio horri aurre egiteko. Asko geratzen da, baina, beti pausoz pauso, beti borrokan. Ezingo nukeen plantorik ez egin, zegoelako egun batean gainera plantoa eta greba internazionala da. Eta uste dut, gaur egun historiko bat izango dela, mundu mailakoa izango delako eta ikusiko delako gure lana zen garrantzitsua den arlo guztietan, ezta? Eta gaur plantorik ez egitea berez ez zait buruan sartzen eta imaginatzen dut feminista garen guzti hori ez egola buruan sartzen. Ere esan behar dut, gaur askok ezingo dutela planto egin, baina ere borrokan egingo dutela eta beste modu batean
kaleratzerako direla. Ze gaurko greba ere ezberdina da, ezin da kuantifikatu greba orokorretan bezala. Zaintzak eta emakumeen lan asko ez bai askotan ez batatelako kontraturik eta ez delako gizarte kapitalista honen lan produktiboa. Naskatuta nagoelako. Kokoteraino nago 24 orduz lana egiteaz. Gaur greba planto egingo du. Bai, baita nik ere naiz eta lanea jun behar izatea. Minimo naizelako. Egun historikoa izan da gaurkoa, gaur ja uste dut greba ondo atera dela, toki guztietan hitz egin delako eta eztabaidak sortu direlako eta asko zabaldu delako eta uste dut gaur izango dela lehenengo greba feminista. Hemendik aurrera, bueno, hau ja puntua izango da eta hemendik aurrera uste dut ez dela bakarra izango eta gehiago gongo direla. Arraziorik okurritzen ez egiten. Besterik, planteatu beharko luketena da kontrakoek, egiten ez duten. Greba egitea erabaki dut, munduan emakumearen egoera salatzeko. Azkenean munduan zaintza lanak eta etxeko lanak eta lan asko egiten ditugulako, baina lan horiek ez daude ikusgai. Bestalde, soldatapean lan egiten duten emakumeek, askoz ere gutxiago irabazten dute. Jarraitzea eta besterik ez gaur hemen gauden guztiok egunero gogoratzea asuntontaz, ez ahaztea. Somos manada feminista y esta es nuestra huelga. Konkorretukin nire lanean, adibidez soldata arrakalarik ez dago, baina inguruan ezagutzen ditudan emakumeak, batez ere semeak dituztenak, zaintza lanak ez daude erdibana beraien bikoteekin. Naiz eta pentsatu, gauzako betzen joan direla, baina hala ere gazteen artean oraindik ere nabaritzen da hori. Zaintza lanak eta etxeko lanak ez direla elkarbanatzen. Nik uste dut hori ez dela bakarrik egun bateko borroka, baizik eta egunero borrokatu behar dugula. Etxean, lanean, herri mugimendutan, instituzioetan, leku guztietan, ze leku guztietan daude ezberdintasunak emakume eta gizonezkoen artean.